gaute garaia machina parroal, machina bipartetan. Lehen partea beti zaiten da zirtzien gaua, xantibate gaua ditzen dena. Beraz hori pasatzen da beti bi haste edo hiru haste libertinenua baino lehenago. Eta gau honetan zirtziak, maskatuik eta pasten dira Dona Paulen, ostatuz ostatu, eskia eginez. Kantu batzu kantatuz, xantage da edo xantibatek handere. Eta baiatzen dute haien gaua pestaiteko eta zirtzilkerietan aritzeko. Eta libertimendu eguna, hori astearte haute eta gero heldu dena. Hau da bolantek hartzen duten ere moa. Orduan bai, zirtzilek hartzen dutelarik plaza hori, aipatzen dituzte urtean zer aipatuak diren xola xoriak. Eta azken finean haiek ekartzen dute gai hori modu humoristiko batean, baina ulektarazteko jendeari ere zer gertatu den, eta beste ikuspuntu bat ere izaiten aldela. Manera batez, jendeak ez dena usartzen egaitea, beraz kritika bat bezala hartzen alda. Zertzilak dira errepresentatzen dute natura baxa, erten dute jende normalek erten dituzten ez gauzak, gauzak gordeak, ateratzen dituzte argira, eta zikina, negua, bortua, hori guztia pixkat errepresentatzen dute, eta ateratzen dira bi gauetan, xanti batean ateratzen dira eta tokia hartzen dute, eta libertimenduan ere ufatuak izan aintzin. Eta hor da gertatzen talka, bien artean, zenta bolantek hartuko dute plaza hori, erakusteko udaberria heldu dela, hartza iratzarriko dela eta beraz naturak berriz, natura berriz sortuko dela. Orduan dantzariak haiek txukun-txukun, garbi-garbi, xuri, eder, handi, arribatuko gira zirtzilen kontra edo, eta libertien doa bukatzean, eta bertzulariak beren teoria egin eta edo esplikazioa egin eta dantzariak aizatuko dituzte zirtzilak eta urte batez behintzat ez ditugu behiz entzunen zirtzilak eta kesatzen duten gaiak. Libertimendu prozesua hasten da urrian edo lan, urrian. Biltzen gira talde bat motivatuak diren pertsonak, eta hasten dira gaien aipatzen, gaiak jorratzen, ze aipatuko ginuke aurten, zer dira gaztenako importanteak diren gaiak, zer dira plazaratu nahi ditugun gaiak. Gaur hasten da iten brainstorming edo delako bat, ze aipatuko da. Eta horretik karatago hasten dira eszena batzuen pentsatzen edo, zekin nola erran, eszena batzuen pentsatzen bai, egoera batzuen pentsatzen, eta horri buruz improvisaketak egiten dira. Eta hori da, biziki interesgarria enozatz gazten ikuspuntik, da momentu hori nun badugun parada tokiko gauza guztiak jakitea, zer pasatzen gure egian, aipatzen ditugu gure artean, eta batzutan zirera kurantzen gauza bat eta artikulu batzu eta zer dola, eta hor gai guztiak jorratzen ditugu, eta manera batez politika egiten dugu egazki momentu horretan, eta gainera bakarrik euskaraz, eta libertrenua eta errepika horiek, da gune bat, nun euskara nausiren eta bakarrik euskalduna, eta da momentu bat, nun hor da euskara nausiren eta euskaran bizi nahi zen.